Joan zen larunbatean, Elizbarrutiko topaketa interesgarria ospatu zen Donostiako seminarioan, laikoak bokazioz misiora deituak lelopean. Tote barrenaren hausnarketak jagemin handiz entzut zituzten 100 parte hartzaile baino gehiago bildu zituen jardunaldiak. Pentekoste igandean, Fernando Prado Gotzainak Artzaiona katedralean ospatu zuen Eukaristien 51 gazte zein helduk sendotza sakramendua hartu zuten. Parte hartzaileek joan den igandera arteko ibilbideko prestaera prozesua parrokia eta talde ezberdinetan egin dute. Pentekoste biharamunean Maria Elizaren ama eguna ospatu zen. Egun horretan Donostiako Elizbarrutiko gotzaindegiko kideak bildu ziren. Eukaristia ospatu zuten Olaberriko San Juan Bataiatzailea parrokian. Bertan, Fernando Gotzainak amaren espiritu ekarri zuen gogora. Eguneroko lanean besteekiko babesle eta laguntzaile izatearen mezua, alegia. Elizbarrutiko etorkinen irakaskuntza arloek beste hainbat eragileen laguntzarekin batera aurrentzako udalekuetako deialdia zabaldu dute. Lehen hezkuntzako ikaslei zuzendua dago. Datorren ekainaren 24ean hasi eta uztailaren 5 arte, aisializ gozatzeko aukera paregabea izango dute Donostian barrena.